Kaixo denoi, hementxe gaude beste behin ere Leartibain eta Mutrikun aste osoan gertatutako albisten nabarmenak errepasatzeko. Gaur urtarriaren 24 da eta hasi egingo gara. Harpidedunek babestutako saioa. 6 urteko kartzela zigorra bete eta gero astelen gauean ailegatu ziren Markina Seminera eta Etxebarriara Estebe Gandiaga, Zaloa Zenarrutzabeitia eta Eneko Ostolaza. 3 herritarrak zenide eta lagunez inguratuta ailegatu ziren euren herrietara. Castellongo espetxetik atera ziren asteleren goizean goiz Zaloa Zenarrutzabeitia eta Estebe Gandiaga. Eneko Ostolaza pare bat ordu beranduago geratu zen aske. Azken hori Huelvako espetxetik atera zen. Espainiako Auzitegi Nazionaleko Fernando Grande Marlaska epaiaren aginduz 2008an atxilotu zituzten 3 segiko kide izatea gotzita. Eurekin batera atxilotu zuten Eneko Etxaburu ondarrutarra ere. Etxaburu oraindik kartzelan dago. Zenarrutzabeitia, Gandiaga eta Ostolaza irribarra ahoan zutela agertu ziren euren herrietara, zenidez eta lagunez inguratuta. 6 urte eta gero, zigorra beteta, barriro Leartibain daude 3. Galtzeko arriskuan dauden espezie batzuk atzeman dituzte Ondarrako Aieriko paduran. Alarma Debanatura eta Arantzadi elkartek egindako azterketaren emaitzak ikustean piztu da. Guztira 4 dira galtzeko arriskuan dauden hegazti espezieak. Debanatura eta Arantzadi elkarteek Ondarroako udalaren eskariz egin dute ikerketa, Eusko Jaurlaritzako ingurumen sailak lagunduta. Hasierako helburua Aieriko paduran dauden hegaztiak eta anfibioak identifikatzea zen. Emaitzak begiratuta, galtzeko arriskuan dauden hegaztiak atzeman dituzte. Amiamoko beltza, arrano arrantzalea eta benarriz arrunta. Ikerketa 2012ko martxotik abendura bitartean egin zuten. Guztira 79 espezie antzeman zituzten. Anfibioak ikertzeko ostera, 3 behaketa sistema erabili dituzte. Emaitzen arabera, padurak ez dira anfibioentzat bizitzeko leku aproposenak. Ur gazitan ez direlako bizi. Txostena eskuartean hartuta, agintariei dagokien neurriak hartzeko eskatu diete Arantzadik eta Debanaturak. Behin-behinean bada ere Ondarrako udalak arbide pasealekua egokitu egin du. Urtarriaren hasierako itsas denboraleak Ondarrako Arrigorri eta Mutrikoko Saturraran hondartzak lotzen dituen pasealekua guztiz txikitu zuen. Hori dela eta pasealekua itxita egonda eta egokitzapen lanak egin eta gero orain zabalik dago barriro. Harri handiak bide erdian, jesarlekuak apurtuta eta bestelako txikizioak ikusitezkeen Ondarroako arbide pasealekuan. Urtarriaren hasieran gertatutako itsas denboraleak gogor jo zuen arbiden, eta emaitzak egun batzuk beranduago bizteratu ziren. Denboraleak iraun zuen artean pasealekua itxita egon zen, baina txikizioa agerikoa zen. Orain, konponketa batzuk eginda, udalak behin-behinean zabaldu du pasealekua. Hori bai, udabarrian behin betiko konponketak egin beharko direla jakitera eman dute udal ordezkariek. Izan ere, agintarien esanetan, datorren neguan ez beharrik eta txikizio handiagorik ez gertatzeko, oraindik orain konponketa lantzakonak egin beharko dira. Lan horiek 2 aste iraun ditzaketela aurreratu dute. Gero eta sarriago itsastxakurrak bertoko kostaldean agertzen dira. Azkena asteon agertu da Ondarroan. Sortzen duten ikusmina handia bada ere, herritarrei eurengana gehiegiez gerturatzeko esan diete adituek. Izan ere animaliok masailezur gogorra daukate eta koske egiten dute. Lekeition, Ondarroan, Mutrikun. Aspaldian itsastxakurrak nonahi agertzen dira. Lehen ez modura, orain itsas animalia horien bizitak ez dira hain bereziak. Hori bai, sortzen duten ikusminak handia izaten jarraitzen du. Uretan nola jolas egiten duten ikusteaz gain, herritar bat baino gehiagok animalia aukitzeko ahalegina egiten dute. Eta hain zuzen ere hori da adituen esanetan egin beharrez dena. Itsastxakurrek masailezur sendoak eta indartsuak dituztela diote, eta kosk egiten dutela ere esan dute. Horrela ba, herritarrei gehiegiez gerturatzeko aholkua emane izan diete adituek. Baina itsastxakurrak ez dira Leartibaira gerturatzen diren itsas animalia bakarrak.
izurdeak ere agertu izan dira eta. Hondarrako portuan dagoen ontziak desegiteko gunean sutea gertatu zen astelehenean. Desegiteko zegoen ontzi batek su hartu zuen eta horrek alarma piztu zuen portuan. Zuhiltzaileek sua segituan itzali bazuten ere, eguzki talde ekologistak gune horrek segurtasun falta duela salatu du. Astelehenean, arratsaldeko 6:00 alarma gorria piztu zen Ondarroako Egidazu kaian. Ontziak desegiteko gunean zegoen gure San Agustin ontziak su hartu zuen. Zuhiltzaileak eta anbulantzia segituan joan ziren bertara, baina suteak sortu zuen kea hain zen handia, portuan ke beltza izan zela nagusi. Sutea minutu gutxitan itzali zuten zuhiltzaileek. Gertakarien harira aldiz, eguzki talde ekologistak ontziak desegiteko gunea egoki jartzeko eskatu du. Taldearen esanetan, segurtasun eza dago gune horretan. Horretaz gain, metal eta pintura partikulak airera eta itsasora isurtzen direla salatu du eguzkik. Lea ibilbidea eginez mendi martxa egingo dute bihar Lea ibarrean. Aurreko martxetan egin modura, herritarrek ibilbide luzea edo laburra egiteko aukera dukiko dute oraingo honetan ere. Martxa Amorotoko kultur taldeak antolatu du. Lea ibilbidea jendez bete-bete egingo da bihar. Izan ere Amorotoko kultur taldeak antolatuta, Lea ibilbidea eginez mendi martxa egingo dute herritarrek. Umeen ibilbidea egin edutenak 10:00 aterako dira oletatik, eta Aulestirainoko bidea egingo dute. Ibilbide luzea egingo dutenak ostera, 9:00 aterako dira oletatik, eta Munitibarreraino egingo dute oinez. Ibilbidea egin eta gero parte hartzaile guztiak oletan elkartuko dira bazkaltzen. Eta asteburuari dagokionez, asteon San Bizente jaiak eta Izpazterko ziklokrosa izango dira nagusi. Horrela ba, gaur hasi eta Domekara arte Munitibartarrak eta Aulestiarrek San Bizente jaiak ospatuko dituzte. Bestalde Izpazterko urteroko ziklokrosak Domekan jendetza batuko duela aurreikusi dute antolatzaileek. Gaur hasi eta Domekara arte jai giroa izango da nagusi Munitibarren. Mozorro eguna bihar izango da. Horretan, herritarrak mozorroa jantzi eta kalera aterako dira. Osterantzean, umeentzako puzgarriak, kartatxapelketak eta bestelako ekintzak egingo dira. Aulestiko Narea auzoan ere, San Bizenteak ospatuko dituzte bihar. Izpazterren ostera, kirola izango da nagusi. Domekan, 10:00 aurrera, ziklokrosak herri osoa hartuko du. Behin lasterketa amaitu eta gero, sari banaketa egingo dute. Bizikleta zaleek beraz, hitzordua daukate Domekan, Izpazterren. Gaurko zauxe izan da dana eta albistegiagaz amaitzeko zorion agurrei egingo diegu tartea. Beraz jarraian aste guztiko zorion agurrak ikusi ahalko dituzue. Gure aldetik gogoratu, datorren barikoan berriro ere zuekin egongo gara. Bien bitartean informazio gehiago aurkituko duzue Hitzaren papereko edizioan eta webgunean ere informazio argazki galeriak eta bideoak eskuragai dituzue. Beste barik asteburu on auki eta datorren astera arte. Zorionak, zure urte betetzean zorionak, da urte askotarako zorionak, belarritik tiratzean zorionak, da musuak zuretzako. Zorionak da musuak zuretzako. Berriro ere iritsi zera urtek betetzera, aita mata senideak zorion zutzera. Pozak txoratzen atorni ere gaur zure etxera, maitasun lore